Kaixo Siroetarrak, Kroazia naiz, Zagreb herri nagusitik Adriatiko itsaso arte joanen naiz. Zagreb bisitatzeko tresna berezi bat erabiliko dut. Ondoren bide hartuko dut eta rastoke deskubrituko dut. Eta nire bidaia hemen amaituko dut Zadar herrian. Dena ondo Siroetarrak? Ordon goazen bai, goazen! Goazen, Kroaziara, venga, goazen! Nire lehen eguna da Zagreben, tresna hori hartuko dut eta herria bisitatuko dut, Brunorekin. Haupa Bruno. Eskerrik asko. Goazen. Ok. Nire Segwaiaren gainean bisitatuko dute herria. Zagreb, Kroaziako hiriburua da. Herrialdeko kultura, zientzia eta ekonomia zentroa. 800.000 biztanle ditu. Hirria Medvenica mendiaren eta Sava ibaiaren ondoan dago. Herriaren kokapena oso ona da, itsaso Adriatikoa eta erdialdeko Europa lotzen dituelako. Kroaziaren gobernuak bere egoitza dauka Zagreben. Pausaldi bat eginen du nire itzulian, eskuak garbitzeko. Bai, orain listo naiz jarraitzeko. Ban Gelatziz plazatik pasatzen naiz. Plaza 17. mendean eraiki zuten. Bere lehen izena Armika izan zen. Arkitekturako estiloak nahasten dira plazaren nortasuna sortzeko, klasizismoa, sezessioa eta modernismoa. Hemengo eraikinik zaharrena da eta beti zutik 1827 urtean eraiki zutenetik. Hemengo plaza ezaguna da bere estatuarengatik Josip Jelazik zaldi baten gainean. Austriako artista batek sortu zuen, Anton Dominik Ferkonek. Historioan eten bat eginen dut entzuteko hemengo musikari tradizional batzuk. Mlijeko i gelma i šećer i brašno. Kada ćeš opet? Haupa, behiro bidean nire garaio bide modernoarekin. Brunok nire Zagrebeko laguntzaileak proposatu zidan horrela biltzea. Eta egia esateko ideia oso ona iruditzen zait. Hemen Kroazian 176 katolikoak dira. 111 ortodoxoak. Eta orain, Siroetarrak, ezagutuko duzue hemengo ohitura zahar bat. Zer gertatzen da Zagreben eguerdietan? Erantzuna orain!
Lostrak doretik kanoi tiroa egiten dute. Bai, Amasi, joki naiz, etorriko naiz elduden astean. Kroazia naiz, Zagreben. Ez ara? Trekking bat Nepalen mesedez. Zaindu, Ondo ibili. San Marco Elizaren ondoan pasatzen naiz. 13. mendean eraiki zuten. Estilo erromanikoan. Eta mende bat igarota estilo gotikoa hartu zuen. Nahasketa berezi horrek Elizaren berezitasuna egiten du. San Marco plazan dago hain justu gobernuaren egoitzaren ondoan. Plaza utzi eta herriaren zentrora noa. Sortea daukat. Gaur merkatua da eta badakizuen bezala niri gustatzen zain merkatuak bisitatzea. Jende pila bat bada Dora plazan. Kroaziako laborariak etorri dira beren produktuak saltzeko. Ah, ze gazta polita! Vogliamo mi doma provi. Idemo slatka i velika i idemo onda velika. Evo, 3 kila. Merkatua utziko dut. Tik! Jarraitzen dugu hemen Zagreben segwayarekin. Listo? Orduan goazen. Teknologiarekin jarraituko dut eta Robert Matiziak ezagutuko dugu. Artista hori famatua da Kroazian bere robotengatik. Hemen ditugu. Eta orain ikusiko dugu bere lehen robota. Dobar dan, ime mi je Robert Matisjak, dolazim 300 km tu od Zagreba iz Pule i osim što se bavim muzikom, sviram u 2 benda i elektronskom glazbom, radim i ove stvari ovdje. A sada slušajte moju muziku. Robert lan egiten zuen elektrizitate denda batean. Eta elektrizitatearekin lotutako hainbeste elementu unkitu eta gero, ideia ukan zuen robotak egitea. Birziklapen on bat, ezta?
Dendan, Kroaziako beste artista batzuk aurkezten dizkit. Marazkilariak, diseinatzaileak eta bar. Eta orain Zagreb modernoa utziko dugu. Kroaziaien hizkuntzan jerbazka esaten da. Ben zergaitik guk Kroazia esaten dugu. Erantzuna orain eta hemen. Eta bai, Kroazia gorbata hitzarekin dago lotuta. Hemengo soldaduek krobata delakoak ipintzen zituzten gerara joateko. So we can try on you. So you can look at yourself in the mirror. Ez dut uste nire estiloa dela. Baina opari batentzat bikain, nire lagunarentzat Alberto banko batean lan egiten du. Bai, aurten Euribora jautsi da, baina ikusiko duzute heldu den urtean, normalean, hipoteka... Eta hemen beste sorpresa bat. Boligrafoak ere Kroazian sortu ziren. Hemen pen deitzen dira. Orain ikusiko ditugu. Penkalak sortu zituen. Eta inglesez pen esaten da. Ikusten alduzuen bezala Zagrebek sorpresa asko dauzka gorderik guretako. Eta ez dira amaitu. Hementxe Zagrebeko katedrala. Zepena denborarik ez dut, toki batera noa. Deitzen dena Borstein. Goazen. Katedrala eta ardoa. Nik hautatu dut ardoa. Hemengoa oso ezaguna da. Hello. Hello, nice to meet you. Joaquin, how are you? It can be always better. Please come Thank you. Aurkezten dizuet Borstein jauna, hemengo jabea. Recommend any of this Malvasia, this wine, and the best Croatian wine is known as Plavac Mali. Najbolje. Edanen dudan ardoa New Yorken saltzen da bakarik. Ardo zuri goxo bat. Ai, ez dut lortu. Darbada ardoagatik. Hemen amaitzen da nire lehen eguna Kroazian. Ikusiko dugu nora hasiko den nire bigarren eguna. Orain kamerak utziko ditugu eta bihar garaituko dugu. Gabon! Rastoke bidean geldialdi bat egiten dut izanen den geraren museoan Karlovac herrian. Hemen aurkezten dizkigute Jugoslaviako geran erabili ziren tresnak. Jakin behar da Serbiarek osatu zutela Jugoslaviako armada, 80ko hamarkadan. Europako hirugarrena zen eta Kroazian ez zen armadarik.
Hortarakot, hemengo jendeak, Serbiako tankeak ebasten zituen, edo beren traktoreak aldatzen zituzten tankeak egiteko. 25.000 pertsona hil ziren Kroazian geran, eta gune hau gerak gogor hunkitu zuen. Gaur egun, nabaritzen aldira geraren ondorioak, jendearen kontzientzian, eta noski, baita beren etxeko paretetan ere. Bidean aurrera garaitzen dut Rastokera joateko. Rastoke gunea Zagrebetik 2 ordura dago kotxez. Natura eta lasaitasuna bilatzen baldin badituzue, ongi etorri! Atzoko jaia eta gero aire freskoa behar nuen. Rastoke gunea bizitatuko dut. Itzordu bat daukat. Baina non ote da nire laguna. Bilatuko dut. Katarina, one grandmother. Yeah. I'm looking for Kata. Kata is over there. Yeah? She's living in the watermill, yeah. Okay, thank you. Jarraiten dugu. Thank you. Hemen daukagu gure lagun berria, Kata. Erakutsiko dit nola egiten duen Irina. Sistema tradizionala erabiltzen jarraitzen du. Thank you. Mira esker, Kata. Berantago beste etxe bat bizitatzen dut. Hemen, amu arainen azkuntza bultzatzen dute. Entxeatuko naiz bat atzera nire eskuekin. Arrakastarik gabe. Hobe dut itzulia ekiten jarraitu. Nire itzulia amaitzeko, Rastoken, Draganekin, snaps txiki bat edanen dugu. Osasuna. Really? Okay, this is Proja. This is the Proja. With the schnapps. Yeah. Eta orain, Plitviceko urdiautziak ezagutuko ditut. Niveau là, nous serons sur le ici que l'on prendra le bateau. Plitviceko Parke Nazionala herrialdeko ezagunena da. Kroazieraz, Plitvice esaten da Plitvika jezera. Lika gunean dago. 1959an Parke Nazional bihurtu zen. Eta UNESCOk gizateriaren ondare izendatu zuen 1979 urtean. Ikusten alduzuen bezala, nire estilismoa aldatu dut.
galtzak galtzerdietan. Gustatzen zaizue, sistema oso on bat ez bustitzeko. Parkeak 30.000 hektarea ditu. 16 aintzira badira eta 92 urdiautzi. Nahiko erraza da hemendik ibiltzea, oinez eta baita barkuz ere. Baina hori berantago ikusiko dugu. Lehenik barkura iritsi behar da atxiloetarak. Urdiautzi horri Milkataren mina deitzen da. Jarraitzen dugu, hemendik. Eta orain beste urdiautzi baterako da. Beriki prestabitzi gure azken urdiautzia. Nere azken esfortzuak egiten ditu. Programa internazionala! Eta bai, entxeratu naiz turistak animatzera, baina uste dut nahiko akituak zirela. Goazen berriro, bidaiarekin. Ez betiko tunelatik pasatzen naiz. Eta orain klima aldatuko da. Nere azken eguna da Kroazian. Zadar herrira iritsi naiz. Adratiko itsasoaren ondoan. Zadar herri zar bat da. Nere itzulia hasteko portua bizitatuko dut. Eta ondoren, sorpresak zuetarak. Sorpresak. Zadar herria zaharra da. Ja Jesu Kristo baino 900 urte lehenago sortua, Liburno jendea hemen bizi zen. Eta Jesu Kristo aitzineko 58. urtean kolonia erromatar bihurtu zen. Bizantziarak ere hemen gelditu ziren eta 7. mendean Dalmaziako hiriburu bihurtu zen. Zara deitzen zioten. Portua uzten dut, merkatua bisitatzeko. Ne može ona badana. Ona je nanko čovjek pozive. I one smrdu onda, znate.
Hemen Kroazian ohitura handi bat bada kafe hartzea. Eta atzean... Hemengo kafeetxea eliza bat zen. Eta Titok erabaki zuen eliza hori aldatzea jatetxe bat egiteko. Ikusten alduzuen bezala, ondo konserbatua dago eta hemengo historioa kontatzen digu. Nire itzulia egiten jarraitzen dut. Herriak historia luzea dauka, eta oraindik ere posible da ikustea erromataren eraikinak. Dominikoak eliza hori eraiki zuten, eta hemen Zadaren beste gauz bat interesgarria sortu zuten. Marrazkino edaria Napoleon eta Casanovak asko gustukoan zuten. Bakizuen bezala nire izena da Etxeberria, Casanova bezala. Orduan, edanen dut eta ikusiko dugu ligatuko dudan hemen Kroazian, osasuna. Nire auzoek alkoholaren efektua sentitzen dute. Lur horrek 2000 urte ditu, erromatarrek eraiki zuten. San Donato eliza oso berezia iruditzen zait. Erromataren eraikin baten gainean egin zuten. Bere estiloa pre-romanikoa da. 9. mendean eraiki zuten, Zadarek botere handia zuenean Adriatikoan. Venezia zuen lehiakide garai hartan. Hemengo kupulak 27 metro egiten ditu. Kupulan estiloak nahasten dira, arte karolingioa eta templu bizantziara. Gune historikoa uzten dut. Casanovaren nortasuna ateratuko zait edo? Eta ez azki, Siloe programa romantikoa. Siloe programa internazionala! Beste berezitasun bat Zadaren. Instrumentu bat ipini dute uraren mugimenduarekin jokatzen duena.
Nikola Basik eraiki zuen. Darkorekin ikasiko dut risote bat egiten. Arsenal jatetxean naiz. Nire azken gaua da Zadaren, eta gozatzen dut nire afaria, risotto goxo hau. Hemen amaitzen da nire bidaia Kroazian, Zadar herrian, nire lagun berriekin, katalana ikasten dute. Nahi nuke jakin, zergaitik katalana ikasten dute. Estudio català perché è exotic e només es pot estudiar a Zadar. Studio català perché mi agrada la musica della Gossa Sorda e del Green Pass. Studio català perché è molto divertito. Nik katalana ez dakit, salbu hitz bat, adeu, bairan, saioan esanen dugu, agur. Agur. Bai, hori da, agur. Agur.